Gernikako jaialai pilotalekutik gau ondizuela pilotazaleok, neguko lehiak eta aurrera doa, finalerdietako tensio kitzikagarri hori bizi izaten gozatzen ari gara. Azkenengo asteleenetan gaur ere alaxe izango dugu. Alde batetik Urreisti eta Korka, bestetik Erkiaga eta Ibarluzea. Jokin Arbe, gau ondizula. Gabon, Xavier. Beno, gaur atzeko kuadroetan gazte sendo bi, eta aurrean berriz kontraste handikoak, adinez eta baina biak errematatzaile bikainak. Bai, dudaipez ez da, aurrien tanto edarrak ikusiko dugu zela usteot, eta atzien be, ez du izango da burrukie. Bueno, bikote laranji Ameriketatik dator, eta bestia hemen orduen, ia horrek be, ze suposatzen daben gaurkuen. Ane Murua Mendiaraz, gabon! Gabon bikote, gabon ikusentzuleo. Bueno, sarrerei buruz badaukagu, zerbait esateko ala? Hori da, badugu albistea, bihar eguerdiko 12etan, adi egon, final handirako jarriko baitira, sarrerak salgai 12etan beraz, adi guztiok ez daude asko eta. Sarrera gutxi batzuk daude, aukerarik izan nahi duzuenok bihar zaudete erne baino erneago. Eta esan bezala, gaur atzeko lehia polita izango da, aurreko kuadroetakoa zerresanik ez. Nik beti izan dut bizitzako esperientzia bat izan dela, asko ikasten dela hemen, eta bai balixo dela esperientzia honek asko ikasteko, eta nik uste dut, egunero jokatzen aurkari diferentiankin, eta horrek asko erakuste izu zela joko behar den denbora bakoitzean. Eta nik uste dut hobeto dela hemen jokatzen egotia, eta enkantxo eta gutia semifinaletako. Hemen tantua asko baloratzen da, tanto batea jokatzen da, tanto bat espezutzen kalea junbizu jaula, eta 8 tantuen esaz hartzen berriz bueltan. Orduan, ara jundakoan partidotan asko iso igartzen dela hemen ikasizula jokatzen. Gernika frontoi berezizia da. Ez dut uste bentaja askorik eukiko da benik, ze Danian jokatzen egoti eta Gernikan jokatzi oso ezberdina. Saki oso ezberdina izango da, frontoi kurritzi bai, han eskumiaz eta regotien tanto asko aldizein, baina Gernikan ez dut uste hori danik euren ezagarria, eta ni pentsatu ez daukola holan zer ikusi handirik, Danian rodaute etortie gero hemen jokatzeko. Gaur San Sebastian egunez, finalerdietako ligaskako partida, benetan erakargarria, Urreisti eta Korka, Erkiagaren eta Ibarluzearen aurka. Hemen duzue, Einaut Urreisti, Mutrikuar gaztea. Finalerdietan sartu da eta nola gainera. Joko oso gustagarria eginez. Ikuskizuna emanez. Bizkartzaina lapurtarra du, Niarriztarra. Bikote gaztea da oso, Bai, oso gaztie. Bataz beste eta 23 urte. Gaztea baina zaildua. Ofizioa ondo ikasia, edozein moduzko aurkariak ez dituzte izango ala. Eta Erkiaga ikusi beharko dugu, ze joko erakusten duen gaur aritzek egoera aproposa dute. Finalerdietan partida bat jokatu eta bi eta huts irabazi zieten Urrutiari eta Baskeri, alegia 4 puntu eskuratu zituzten, bi partidaren faltan 4 puntu badituzte. Baina, bere mailarik hoberena ez du erakutsi aurreko bi partidetan, bere buruarekin haserre xamar dagoela ere badakit. Ikusiko dute dugu hemendik aurrera Erkiagarik hoberena. Ba, nik uste tokete jakola, ez da? Estadistikoki, 3. partidue da, eta bai, berak esan dau aurreko bi partidutan ez dela oso gustora ibili. Jonek be oso lan ona inda aurreko partidutan eta berak lagundu hotze, eta nik uste gaurkuen faktore ikusiko dugule benetako aritz bat. Erkiagak gehien eman behar duenean erakusten du askotan bere benetako neurria zein den
zenolako doainak, gaitasunak dituen. Eta hemen seinalea joan zaigune batez, baina sakea arroxa koloreko bikotearentzat. Erkiaga Ibarluzea bikotearen kolorea da hori. Iazko edizioaren irabazleak beraiek izan ziren. Eta Urreisti eta Gorkarentzat Ligaskako lehenbiziko norgehiagoka. Pilotari haundiak badira Ligaska honetatik kanpo geratuak. Behar bada haundiena aipatzekotan Imanol López bera. Oso iakorra gainera eta min eman zion kanpoan geratzeak, baina aurtengo oberenetan ez dira sartu Barandika eta López, eta beste batzuk berriz izen gutxixea horrekin, baina momentu oso honean eta daudela eta maila handia daukatela erakutsita hemen dira, eta beraien buruari sortutako aukera baliatzeko, aprobetxatzeko asmo osoarekin hor duzue bat esate baterako. Gorka Sorozabal eta hemen bestea Einaut Urreisti. Eta hasi da partida, sakea luze baina barruan. Pasa egin du hemen, eraman Erkiagak Urreisti. Bien tartera, ondo Erkiaga. Aire, tranquilo. Venga. Ahí va. Libre, éntrale. Venga, Gorka. Ibarluzea. Aire, pa'lante, pa'lante. Ay. Bien, bien, bien. Aire sartzekoa zuen noski, pilota garbia gainera. Baina, guztaia jo eta kanporako bidea hartu du pilota horrek. Tantoaren hasieran Larri Xamarribili dira. Arroxan Gorkaren pilotaka bat pasatu du, pilotaka batek pasatu du Ibarluzea eta defentsan ari behar izan dute. Hemen berandu Xamarribili da. Bai. Pausotxo bat aurrera, hobeto. Bat eta huts. Busca, aire. Urreisti. Aire, Einaut. Venga. Atzera, baina ezker horman gora aldegin dio Mutriku Arrari. Bi eta huts. Pilota pana galdu dute. Perfecto, tranquil. Horratx. Doi, baina arrastoaren gaineko aldera. Ongi kendua. Aire, aire. Venga. Aire libre todo. Venga. Tuya. Zortzi terditik atzera. Busca aire. Gorka, ven. Aire. Xinau. Mucho, Einaut. Erki Einaut. Ibarluzea. Libre todo. Pilota cada una. Venga. Reboteko zulotik. Eusi. Miarriztarrak. Xinau. Venga, Hor da Gorka. Gorka. Venga, Atzelarien arteko borroka. Shock. Otra. No. Vengarit. Dentro, abajo. Reboterako utzi behar, barrura. Dentro. Eta erraza ez zuen. Baina ikusi du sartzea lortzen baldin badut, aukera garbia izango diat eta horretan txesaiatu da, ez du asmatu.
Bai, behin sartzekotan erasorako jaurtiketa bat izango zalea motetan, ez da? Aurrien hartute eta olako pelota zail bat hartute. Baina, bueno, egiz esan, Jonek eskatu ezkero be, pelota egokixe izango litzake berantzako. Ongi kendua. Ahorka, aire. Bueno, da nik uste gaur, Xavier, inautek hortxe ukiko dela partiduko erronki, Oinarte egize da, sakien ondo ibili dela, baina ligaskako 3 partidutan ez da eduki sartzailerik. Eta gaur sartzaile arriskutsua, oso arriskutsua dauka bera ere ala da, erkia garantzan noski. Bai, dudaipe barik. Bueno, hemen ikusi duzu ez egin duen. Era bat. Ustekabean arrakapatu behitu guztiok atzera jotzeko keinu eta azken unean intiak ezkerrorma pixka bat joz. Are zailago jarri dizkio lanak erkiagari ezinezko azkenean, era bat ezinezko. Ausart. Mutrikuarraren izaera horixe da. Ormabikoa bikain erkiagak. Aipatu berri zenuena horratx. Bai. Eta beran izari ere aritzena be hoxe da. Errematau eta errematetia. Daniago pilotalekuko irudiak ikusi dituzu aurretik. Eta, bueno, ez daukate inolako zer ikusirik. Daniak eta Gernikak ez da honetan ere, sake ateratzeko garaien ere. Holanda hori ez da, bi joko sistema desberdin dira. Eta aparte, Euskal Herriko frontoi hau Gernikeku da bertoko luziena. Eta auspuei dagokizonez, jakinde, kiniela sistema batet izatozela eta Gernikeko frontora partidu bat jokatzera, aldie bai bada nabarmena. Baina, bueno, izileike bardin ondo moldatzie be. Libarduzea bikain, erreboteko zulotik sartu Gorkak. Eskumaz orain, Markinarra jaitsi. Ez du ezker orman sartu. Gero ondo. Dale! Busca aire! Aire! Iñau! Jo, Ormabikoa ikuskarria izan da, Oso pilota zaila sartu du. Berak argi zuen, sartu behar zuela, sartu nahi zuela. Baina azkenean, espero baino atzerago izan du pilota hori, eta luzatu galanta eman dio, eta oso zaila zen onatx. Eta sartu, eta gero gainera Ormabiko ikuskarria, jo. Zoragarria. Bai. Maizu lana du eipe barik. Txarra sartu eta txarra bota. Bai dotorea. Iruna. Ahorca, aire. Aire, los dos. ¡Cuidado, Eñaut! ¡Cuidado, dentro! ¡Libre! Erkiaga sartu da. Eta odolkia gordainetan barrura erreboteatzeko agindu dio Gorkak, baina ezin izan dio errematerako aukerarik kendu Erkiagari eta hasieratik ari dira aurrelari biak errematean dituzten armak erakusten. Ba, honek animaliza asko moduen dabiz, ezta? Bakotxa beran terrenu defenditzen dauden neuri edala esaten. Vuelta. Ez dut ikutu esaten ari da, nik zerbait entzun dut. Bai, nik ez dut ezer entzun, egiz esan. Eneban espero bez, egiz esan, baina... Ea. Venga, eskumiaz bota, Eskumiaz bota, Libre bako zidaz, Oso zailak izaten dira horiek erabakitzeko. Ez? Edo? Eskimuturraz. Bai, atzeko errepikapen horretan ikusten da moduen, Eñautek ez da pelota hori ikutu. Bueno, nire irudipena izan da. Vuelta. Ez da erraza erabakitzea, baina... Ez da ez.
Eñautek berrikus dezaten eskatu du, eta arrazoi eman diote Mutrikuarrari. 4-3 beraz. Aire los dos, sino aire, aire. Bien. Sartu. Zaila zen, baina sartu Ibarluzeak. Erki hasi da Ibarluzea, haze pilota sartu duen Gorkak ere. Bikain Markinarra. Aire. Venga, otra. Dale. Barru, barru. Libre. Barru da. Bien, Gorka, venga. Tiari handia eginerazi, osongi aurreratu da Gorka. Los dos, si no. Bien, aguántale. Bien. Gorka. Venga, llega. Voy. Arrotu eta atzeratu. No puedo. Dentro, ya. Perfecto. Katiatu egintzaio. Ormabikoa, barruan eta tanto. Eta asko asmatzen errematean, etorritako aukeretan denetan asmatu du. Bai, perfecto aritzek, matematikak ondo inde ekarritxule ikusten da. Eta nik egiz esan espero neban, jakinde honek Ameriketatik etozela espero neban, hasieratik partidu luzetzen alegintzia. Baina ikusten da horraritza aurreko kuadrutan, ez da huela parkatzeko. Mira, bajatu. Va, esta, Gorka, esta. Venga. Erki gelditu du pilota. Eta Ormabikoa. Zuzenean sarean. 5-2. Erki kendua. Pasarik ez dute egin oraindik. Ez batak ez besteak. Ez! Barru. Aire, dos! Gorka. Bixok, venga. Barru. Luze. Barrura. Ederra. Luze xamar joan zaio, baina ala eta guztiz ere. Indarra hundian eta txokoan bien tartera haze errebotazoa. Aritzena, auparitz. Zoragarria. Nola jeitsi duen pilota. 4 egindako baditu. Ispastertarrak. Eta sakeak oso luze, baina erki neurtuta ateratzen ari da. Aire, sale. Luze. Venga, Iñaut. Eta errebotazo bikaina, Eñaute gorain, eta erraza ez zuen. Ez, esan erretza be. Nik uste otek aritz eta jonen parte tipe komunikazio falta txikitxo bat bai egon dala. Paga, tú todas mía, Bien, Gorka, bien. Horratx. Bai, Venga, hor ikusten da, ez zuen espero Ibarluzeak eta dudamudako une labor hori aski izan da, zalantza hori aski izan da. Pilota atzerantz joan zedin Markinarrak saskian errenditzeko aukerarik izan gabe. Sakea. Eñaut urreistik. Pasarik ez dute egin. Errestoan egindako tanto bat badu Erkiagak. Hemen ere sartu eginda, atzera. Oso arro, oso kanpora. 5-6 eta Markinarra aipatu dugu. Behimeño gehiagotan Jon Ibarluzea datorren larun batean eskupilota garaxe eramango gaitu. Markina Xemeinera aurrez Endaian izango gara ostiralean. Salaberria eta Gaskue Senarren eta Ezkirotzen aurka, eta Peña eta Albizu Etxeberriaren eta Martijaren aurka. Atzo Albizuk sekulako erakustaldi egin zuen, puntu garrantzitsua lortu, baina ikusteko izango da partida hori
Eta larun batean bi jaialdi, Labriten bata, Markinan bestea, berehala aipatuko dizkizuegu. Atzera Gorkak. Ondoari zarrotu eta erreboteko zulora zaila askoa sartu du. Gorkak Sorozabalek bien tartera. Urreisti garrapatu eta berak ere txokora ezker horma ukitu duenean. Aukera etorri zaio Erkiagari, biak bero-bero eginda zebiltzan. Eta elkarri ez diote barkatu nahi, lehenbiziko aukeran oska egitera, bata eta bestea, Bai, txakurretak atua modun da bizonek. Beira, beira. Hor ezker horma jo duenean erraz heldu da. Aritz. Baina txapapera, beno 6-3 aurretik joan dira, baina harrapatu dituzte. Orain Sake restoan egin duen bigarren tantoa. Sakean hobeto da Erkiaga. Urreisti baino. Inaut arazu bin ikusten da momentuz, 6 sake ataitxu eta 6 txiki 3 sartu hotzez. Aire. Labriten larun batean Dario eta Gabirondo Zubizarretaren eta Morga Etxebarriaren aurka, eta Ezkurdia eta Rezusta, eta Jaka eta Imatz izango dira partida nagusian, baina gu Markina Xemeinen izango gara, Zabala eta Eskutza Larrazabalen eta Salaberriren aurka, Larrazabal itzultzeko moduan izango dela dirudi, eta Artola eta Mari Ezkurrena Elor diren eta Zabaletaren aurka. Bikaina benetan jaialdia. Eta igandean berriz, Eibarko astelena pilotalekuan izango gara. Zoragarria, ura ere, Agirre eta Ugartemendia Egigurenen eta Pikuñaren aurka, eta gero Altuna eta Aranguren, Lasoren eta Iztuetaren kontra. Zazpina! Seigarren berdinketa. Pina, Iruna, 6-3 aurretik. Erkiaga eta Ibarluzea, 6, Zazpina orain, Sakea, Urreistik. Horre sartu eginda. Txokoan, harrapatu egindu. Bien tartera eta ez du heltzerik izan Ibarluzeak. Beno, Sakeak kendu ezarren, jokaldira heldu eginda Mutrikuarra, eta berak amaitu azkenean, Onatx. Luzean txean joa izan da, baina Ibarluzeak heltzerik ez. Ane? Hementxe daukagu bikote berezi bat, armaietan Josu eta Patxi dira Mutrikuarrak, eta zesta puntan jokatutakoak, eta gainera pilote egilea zaitugu, Patxi. Bai, pelotarixe esan itzan, da gero pelotere honitzan, bueno, bisakaren ditzu txalda batea. Gernikako pilotak zuk zeuk egiten dituzu hemen jokatzen duten pelota horiek? Bai, neuk ez ditut Gernikako pelotak. Eta ze ezaugarri izan behar dute hemen Gernikarako, zein dira proposak? Gernikarako, 106, 108 garamokuak, postasun emateko jendiai. Frontoi bakoitzak bere ezaugarriak ditu eta pilotak ere moldatu egiten dituzue, besteak beste Bilborako probetan aritu zarete aste honetan, ez da? Bai, egon ginen probetan, da aber pixka motelau nahi ditzuela egin, ja, bueno, urrengoan bisaltzen dituenean, motelauak bisaltuko jo. Lan zaiak dira horiek? Lan zaiak dira horiek? Bai, zaila diaz. Baina zenbat urte daramatzazu, Patxi? Zenbat urte pilotak egiten? 53. Josu, erraz esaten da, 53 urte, haze lana. Ixan neu beste, bai. Eta zuri ere pasadizu, ez da, zestarekiko grin hori, emozio hori. Hombre, beti gotezea, ez, pelotan ikusteko goguak jendia, eta ikusten da bene kriston ambientia dagoela, eta ikusten da peloti ere goruz di joala. Josu, Mutrikuarrak izanik, gaur noren alde? Hombre, ni einaute zautzen dut, baina ez dakit, partio gogorra izango da, eta Erkiak ikusitxea zelan da bien, partio gogorra izango da. Ez niko esatea zeinik irabaziko da, baina partio estua izango da. Patxi, zuk zeuk ere partida estua izango dela uste alduzu? Ni bai etzian noiz, ez dakit zeinak irabaziko da, baina momentu gomentzat
partidu estuku gara. Goza dezagun partidaz, mila esker bikote gurekin izatearren. Bale, eskerrik Asko. Patxi eta Josu Beitia, eta hemen darabiltzaten pilotak. Patxi Beitiak berak eginak, 106 eta 108 gramuko kiskia dutenak. Kiskia larruzko pilotaren muin hori alegia. Patxi Tampan bizira bikote, eta Tampan bertan egiten ditu pilotak, eta ondoren ekartzen dituzte Euskal Herrira. Eta gero, Bilborako motelagoak eskatu izkiotela, jakina hemen egokitu beharra dago, eta baterako oso ona den materiala besterako berriz erabilgarria ere igual ez da, eta... Bai, Bilboko frontoi gainera txikitsu hau da. Eta txikitsu hau izetiaz gain bizi-bizixe. Orduen bertoko pelotakin, jokuek esate baten galdu itxen dago, eta pelota bizixe. Luzegi. Barrura Urreiztik. Erkiaga. Zoragarri. Zeno batu erremate sorta ikusten ari gara. 6 egindako ditu Erkiaga. Horietatik. 3 izan dira biparetaz, beste 2 errestoan eginak ere bai. Eta rebotean txokoan 6garrena. Aparta. Eta zela zaitzasun, hankia apoiau, Orman, hartu eta bota. Erraza. Erretzen boten dago, Erretzen itxeko modoku, Zortzina, Urreiztiren Ormabikoa ere, ederra, ez dago barkatzeko Mutriku argaztea. Beno, sake errestoan egin duen lehen da bizikoa izan da. Honek ere hortzak eragusten dizkio aurkariari. Eta sokatira politxe ikusten gabiz, aurreko kuadruetan. Eta veteranoa bestea, gazte-gaztea. Eta bultzaka bestea geutxi egin nahi. Erki kendua. Erkiaga. Erki. Oso ongi joan. Umpa ez dinobekin neurtu. Eta dena alde zuela bien tartean. Bederatzina. 6garren berdintzea. Eramatearekin konformatu behar izan du Urreiztik. 7 egindako eta 3 galdutako Erkiaga. 5 egindako eta galdutako bakarra. Eta hemen dira Otegi eta Otxandiano ere. Zestaz gozatzera etorriak. Txokora. Pasatzerik ez du izan, baina asko behartu bai, eraman. Berandu xamar heldu da Urreizti. Hemen Iberluzearen meritua izan da, hor aurrean botea egin araztea. Oso ondo joan, oso seguru ikusten da, pelota txarra sartzen, eta kasu honetan, benetan venenoz betetako peloti bota dela. Eta galdutakorik ez du. Eta gorkak ere ez. Oso sendo atzelariak, hasieran aipatu duguna, atzelariak gazteak dira, baina ofizioa ondo ikasitakoak. Segurtasun handia erakusten dutenak eta konfiantza ematen dutenak eta aurrelariak berriz. Errematatzaile puru-puruak. Pasarik ez oraindik abai bat Erkiaga. Barrura. Gorka larri baina heldu da.
Erki Gorka. Rebote ondotik eutsi Ibarluzeak. Gora! Hauxe izan du Markinarrak galdutako lehenbiziko pilota. Ezker Orman gora onatx. Mailu terdiki. Rotu eta goian izan da. Amarna. Zazpigarren berdintzea. Bikote eta badakizuen ez naizela matematiketan abila, baina gaur ziur esan dezaket, Erkiak eta Ibarluzeak 2 setetan irabazten badute, finalerako txartela eskuratuko dutela matematikoki. 2-1 irabazten baldin badute aldiz, abantaila ikaragarria lukete, baina matematikoki artean ere sailkapena lukete izango. Barrura Urreiztik. Aire pa'lante. Venga, Orca. Aire tranquilo. Ibarluzea. Sigue. Venga, otra. Libre otra. Jon. Eso. Erki Gorka. Eskatu eta atzeratu. Aire, los dos. Bien, Gorka. Eta Jon zigortzen, Gorka. Bai, nagusitzen atzean, gehiago luzatzen. Aire. Venga, empújale. Zaila sartu du. Gorka. Venga. Arrotu eta erreboteko zulora. Ederra benetan bikaina. Jaman Erkiagak dena alde du. Moztu eta tanto. Bai ederra. Gorkak meritu handiko tantoa jokatu du. Eutxi. Azkenean agintzera pasatu da. Errebeskada ikuskarria jo du. Eraman egin dute ozta. Urreiztik aukerako pilotan ez du barkatu hor Erkiagan ora abiatu ez dakiela. Ikutin dugu, Eta bai, ukitu egin du hor pilotak gora egin duela ikusi dugu, bai. Amaika eta 10. Haze pilota sartu duen Gorka. Hori sartzerik ez ordea. Pumpalaster sartzeko Benon Xamar heldu da. Ezker Ormatik irtena ere bazen, zaila zen oso 11. Mia, Gorka, mia. Eta bikain Jon, Barkatu esaten ari zaio inaut neure pilota zuan hori. Alan da meritu guztisek Jonena. Bai noski. Venga, búscale. Eta 3 egindako baditu. Luze, baina barruan. Erreboterako utzi dute. Errebote ederra. No, tuya. Venga, ya. Ondo, Eñaut. Aire, los dos. Gorka. Dale. Venga. Chino. Libre, tranquilo. Erki Barluzea. Tuya. Ikain. Eñaut. Dale. Paro. Los dos. Erki Gorka pilota zaila sartu du Pumpagoran errebesez. Ibarluzeak arrotu eta pasa. Dentro, arriba. Eta errebota
Gustura eman dion eta gainera ezker orman sartu. 12 eta 11. Oso ondo Inaukor. Gustura nago partiari begira. Bai, bagaz bizari. Edarra doie, benetan. Ton asko ikusten ari gara. Eta gainera, oreka erabatekoa. Izan daitekeen alderik ikiena 23 kintzeren ondoren. Zoragarria, errebote hau ere. 162 pilotaka da, gogorra ere bai. Guk sexta puntuan, akatzasko egoten dinen. Tanborra da, berbi erabiltzen dugu, baina bueno. Gaur tanborra da, Azpeitian, Donostian, Tapaian. Bai. Kanpora joan zaio hori Erkiagari. Erasoan galdutako bigarrena du orotara, 4 galdu ditu Gonatx. Aukera garbia izan du, baina 2 metroen okerra izan du errematea. Eta argi, bikote laranjiaz. Bai horixe. Hau luzegia. Lehenbizikoa du. Erreboterako utzi dute, barrura Erkiagak, ies egiten ere nahiko lan izan du Urreiztik. Ispastertarraren errebotea barrura, Gorka. Erkiaga, Pumpalaster sartu, Ormabikoa, hor da baina ezin! Antxe zenba! Antxe zenez. Eta gozatzen ari dira zalea. Nola ez gozatu gaurko ikuskizunez. Eta sartu ezkero, tanto erdi egin deuki dago, Bai, hor, heldu egin baita. Bai. Baina, ustaiaz jo du. Sartu izan balu. Aukerakoa. Nine mandio. Ze horroa egin duen. Erkik endu hori ere. Eta oraingoan Ibarluzearen utxa. 14 eta 12 lehendabiziko jokoa eskuratzeko 15 bakarraren faltan dira. Einaut Urreisti eta Gorka Sorozabal. Ies egin dio. Martina Xemingo atzelariari. Txaloa! Erki kendua. Atzera. Erki eutxia. Ara, Koskaren bai du hor. Eta tanto. Zerbait arraroa. Zenetan. Sekul ez dut ikusiolakoik. Koskaren bai du edo oso arraroa izan da. Justo peloti pelota lehertu igual. Bai, izan daiteke. Beira. Bien, Gorka! Esta, Han badago, bai, ez da pilotarena izan, nik uste. Zulo modoko bat edo, koskatxon bat edo arrabokoan. Han badago Frontis erdian. Eta txapapera Urreistiri, ze aukera galdu duen.
Ea lankideok hori erakusteri daukagun, Frontisaren erdi-erdian da, baina ezker hormatik metro batera edo, eta han badago zerbait. Eta guraxe jo duenean egin du, izan du, hementxe duzue, bai azkar eta ederki asko erakutsi ere gure lankideek. Ba hortxe izan da. Amalauna! Erkiagarentzat presioa, kendu egin behar. Bai, erki kendu ere, luze-luze. Aritz. Ondo aurreratu da Gorka. Ibar luzea. Zaila zuen, Pumpagoran ongi errenditua. Erkiaga. Txokora, ederra errematea. Larri bili dira, baina 15 eta 14 lehendabiziko jokoa Erkiagarentzat eta Ibarluzearentzat, ordu ispastertarra hanek. Aritz, azer nolako tikitaka ikusi dugun lehen set honetan aurrelarien artean. Bai, ez da. Bueno, guk aurreko partidoko aixi alde, ez da. Garaipen batetik gatoz, holan erretza da jokatzi, ez da. Ia holan jarraitzen baduz, gure taktiki bai bada hortxe ibili, naztau aurrela esok eta ia zeurteten da. Aritz, lehenengo seta poltsikoan daukazue, bigarrena irabaziz gero oparia sekulakoa da. Bai, eta konfiantzi, ez da, eta lasai hirugarren jardun aldire. Baina, bueno, hasieri da garrantzitsue, hori pentsa dute Jonegaz bai konpondu biduzuela gauza batzuk, eta ia hasiera hona motatzen. Zortean. Eskerrik asko. Etenaldi hau Ibarluzearekin konpondu beharrekoa, konpontzeko berba egin beharrekoak berba egiteko erabiliko dute. Eta onatx zenbait datu orain artekoak utzi izkigunak. Erkiagak 2430 metro egin ditu bukatutako tantoak 10, horietatik 4 biparetaz, errestoan egin dituen ez gain, errebotean egindako beste 2 tanto, errestoan besteri, galdutakoak 4 izan ditu. Ibarluzeak 3 egin eta 2 galdu. Oso sendo Jon. Urristik 7 egin eta 2 galdu. Ausart eta Zorrotz. Eta Gorkak egindako bat, behartutako zat galdutakoren bat izan zitekeen, baina Ibarluzeak egindako zat zenbatu ditugu. Eta, beno, San Sebastian eguneko jaialdia benetan dotore doa, datorren astelenekoa ere, ez da bada ezpadakoa izango. Datorren astelenean ere hemen izango dira Urreisti eta Gorka, aurkariak Ladutxe eta Mantzi izango dituzte. Ederra benetan. Edarra partidu bai. Eta asko jokuen. Asko ikaragarri. Hemen zer gertatzen den? Bigarren joko honetan eta hirugarrenik balitz. Baina zer nahi gertatzen dela ere gauza asko agian denak erabakitzeko. Balio dezake datorren asteleeneko horrek. Gernikako zesta eskolako aurrak ari dira hemen kantxan. Beste hainbat eskolatatik etorritakoak ari izan dira. Hainbat asteleenetan oso urrunetik etorriak ere bai. Kabanillastik eta Osegortik eta etorritakoak ere ari izan dira. Gaur bertakoei eman diete aukera. Beno, hasieran aipatu duguna, bete-betean alaxe gertatzen ari da, atzelariak
biak oso ongi, sendotasun handiz jokatzen, eta aurrelariak elkarri hozka egitera aukerarik txikienean. Urreiztik 7 egin eta 2 galdu, Erkiagak denetik eixeago 10 egin eta 4 galdu, eta Erkiagak eta Ibarluzeak berriz ere egoera zaila irauli dute. Eta orain aste bi gogoan dut, Urrutiaren eta Baskeren aurkako lehenbiziko jokoan ere 14 eta 12 atzetik joan zirela, eta irauli egin zuten gaur ere antzeko zerbait. Bai, bisedi ez da, oso odol hotzeko pelotarisek, eta alan dabe esan dago aritzek, pare bat gauza ondino konponduen bioguz. Orduen margen apurtxo bat badauk eta pentsetok. Nik esango neutzeke Joni, ondo dabilela bai, baina pare bat gauza esango neutzeke. Alde batetik, pelota barrixaz aurreregi dabilela jokatzen, eta beste partetik, atzetik aurrera datorrenien agintzeko aritzi. Ze pare bat komunikazioak atze ondi hor, eta pare bat galduteko. Eta hori 15-14 baten, dana da. Halaxe da bai. Beno, orain sakea Urreistirentzat. Apurtin da bestia lehen. Ailu. Vengarite. Einaut Urreisti. Txaloak lau pilotariei. Ondo kendua izan da, aldere sartzeko modukoa begitan du zaio. Ispastertarrari oraingoan ez du asmatu, bat eta huts. Horri pasatzen utzi dio. Aire libre, Orka! Venga! Aire! No, señor! Atzera, Aritzek. Venga, ya! Aire, aire! Moztu. Moztu behartu. Einautek bai, Jon baina eutxi. Mutriko barraen aukera, txokora, eskura eman dio. Pumpa laster azte pilota sartu duen Gorkak. Eta sartu bakarrik ez. Zail jarri gainera, eta berak bukatu. Bikain. Bikain Gorka, bikain. Estabil, errebesez altura larregi emoten, frontizien, baina esker hormara geixenak, Gorka, Venga, va! Vamos, Ailu! Eta sartu asko. Asko. Ondo kendua. Gorka! Venga! Torri! Venga! Busca ahí, Aire! Urreisti. Txokoan, zorakarria hau ere. Niako egindako bigarrena du, zein baino zein ederragoak. Ikustekoa, Edarra tantua. Vamos! Así, Ikustekoa izan da honatx. Hori da doitasuna. Hormabikoa eta sarean. Bat eta 3. Eta aritzeko izi duka. Honek ez deu parkatzen. Ez deu parkatzen, baina edozein momentutan ez deu parkatzen. Búscale! Vamos! Luzegia. Bigarren pasa. Acá está! Vamos!
Lehen biziko aukeran, Ozkada. Ikusi du zein zen Erkiagaren egoera. Oso ederra hau ere. Hau eta bat. Luzegi orain. Bigarren pasa. Hau oso sake ederra. Barrean eta gurutzatua. Gorka. Mucho. Gora! Arrotu egin du eta ezker horman gora alde egin dio. 2-4. Johan Sorozabal, Gabón. Gabón. Bueno, ¿qué tal estás viendo al hermano, a Gorka? Creo que están haciendo un buen partido, pero ha sido un poco de mala suerte el fin del primer set, pero hay un segundo y hay que ganarle para hacer algo bueno hoy. ¿Les ves con posibilidades de ganar? Sí, creo que hemos visto en el primer set que tienen la posibilidad de meter a Arquiaga en dificultad. Creo que hacenlo bien, pero hay que matarle cuando hay la oportunidad y creo que van a hacerlo en el segundo set. Eskerrik asko, Johan. De nada. Arrazoi du Johanek. Erkiagari. Ozkada hilgarriak eman behar zaizkio. Une erabakigarri horietan. Beno, hemen irrist egin du Erkiagak. Eta ez zertarako aukerari gabe geratu da, hemen. Irrist ez du egin, baina Kaiokoa gutxe egin dio. Norma tiatuta edo geratu zaio. 5-2. Erkiaga zuzenean Zabalera. Hormabiko zeginak baditu, sorta bat, hau zuzenean hormari gabe, zuzenean Zabalera, tximista bezala. Hemen ez dago aspertzerik. Saritzekin, ez da berraza, ez da. Kantu honen hazein da aukeratzi ebez. Ez, gaur beste zenbait partidatan lanak izaten dira, tanto on asko ere izan ez direlako edo gaur beste zerbaitegatik izango ditugu lanak. Non aukeratu badago. Hau galdutakoa ordea. Erasorako baliatu nahi izan du. Urristik ez du saskian errenditzen asmatu. 4-5. Bigarren joko hau berdintzeko aukera arroxa koloreko bikotearentzat. Eta aritzoin, Dijau Basa Xavier, sakie desberdinataten hasi da. Orain arte luze atera ditu eta orain berriz. Ara! Bosna, dos jaun Andreokados. Orain azpiragotik eta laburrago gurutzatzen. Eta ibilbide edo, karretilla gehitxuakin. Saki boti moten daen momentun, abisadura gehitxua hartzen dago. Punpalazter ez du asmatu hor. Bueno, hau aurrekoen antzekoa. Karrura. Urreistiren aukera. Jaietxetik atzera, luze. Gorka Erki. Eman dio. Zeinen ungi errenditu duen Ibar Luzeak. Eta zail jarri. Eta gero Eñauti bizka bat katigatu egin zaio. Arrastaka joan da pilota hori. 6-5. 5-2 aurretik izan ditugu. Laranjak harrapatu eta pasa egin dituzte.
Mucho, güey, vamos. Eta Jon bedartu da bile. Aritzen geriza, baina eskutuko lan bikain bat eitzen. Ale, jau. Kortuz, ara. Hau ere indarra hundirik gabe ateratakoa izan da. Gorkak. Ahora, vamos, vamos, venga, venga, venga. Ez du ongi neurtu. Eta 7-5 aurretik Arroxak. Gogoratu gaur 2-0 irabaztearekin. Ja, zuzenean, finalean sartuko liratekeela. 3. partidaren faltan ere. Luzegia, 3. pasa. Ahora, esta hay que hacer. Vale, baja tú, venga, vamos. Venga. No. Libre todo. Dale, Arin. Gorka adentro. Barru. No. Einaut ezin bote handia egin dio. Behartuta eta orain txakalaldia. Bai. Pentsa, 2-8 aldegin diete eta erabat irauli dute bigarren jokoa. Oso ongi bideratua zuten. Orain beraiek ere erraztasunak ematen ari dira eta gauzak korapilatu egin zaizkie. Une honetan Urreistik 10 egin eta 7 galdu. Eziagak 12 egin eta 5 galdu. Barka Xabier Jokin, hementxe dauzkagu elkarrizketarako prest, Ale Sardui eta Aimar Arejita, Gatibuko gitarjolea eta abeslaria Bikote, Gabon. Gabon. Musikari bikoteaz gain puntista bikotea ere osa dezakezu, Bueno, bikote ingo enke, ondo edo txarto, ja, bikote bai ingo enke. Pruederan du, ja, baina, bueno, gustora ingo enke, bai. Bikote, gozatzen ari altzarete gaurko partidarekin, zer iruditzen zaizue? Gaurko partidua, hombre, interesante dago. Erkiaga dabil fin, bigarrez eta beste galtzen hasi, baina horregaz izau, ez da pitzetarik. Oso urduri gauz egiz esan, Zuek partida ez, baina ekainaren 7an hitzordu berezia duzu hemen Gernikan, ez da? Bai, sekulako kontzertu egongo da Gerniken, ekainak 7 Astrako parkinen, hasi berrik antolatute eta guretzat, gure herrizeri agurrezateko aukeri izango da. Zerbait berezia antolatuko duzu orduan, Alex? Hombre, zeuzer emiko da berezize, egune ja, berezize da berez, eta, bueno, espeziala zeuzer dengo, aleginuko gara. Bakorde data, ekainaren 7a Gatiburen kontzertua Astran, ez da? Hori da, ekainak 7an, segulako kontzertua ingo dugu Astran. Egune darra egongo da, torri. Eskerrik asko, Bikote. Eskerrik asko, Alex eta Aimar. Hauek ibilbide luze eta emankorraren ondoren ja agurrak diseinatzen eta herrikoa oso berezia izango da noski. Bero, 8 eta 5 aurretik dira. Arroxak lehen jokoa irabazia dute, bigarrena ongi bideratua. Kantxara berriz ere. Lau pilotariak. Jendea humorean. Esan dut Gatiburena, bai kantu honena ere.
Aspaldikoa, eta orain berriz ere erabat modan jarria dena. Sweet Caroline. Sake bikaina. Gorka. Ezker Ormari itxatxerik zikoan pilota hori. Ormabikoa. Eta ez da asko zabaleratutakoa izan. Zabalerago espero zuen Urreiztik berak ere. Pilota ukitzerik ere ez du izan. Hor frontesien ikutu eta barrure egin dago, Ez da izen efektu normalan nire ustez. Onatx. Ukitzerik ere ez. Eta Urdinak urruntzen. Urdinak badoaz. Badoaz finalera bidean. Hemen eskura eman dio. Aditzek ere ez du bukatu. Ibar Luzea. Tanto hau egin beharrekoa dute Lananjek. Barrura. Ondo Ibar Luzea. Mucho güey. Dale, Puchón. Venga, Barte, gora. Aire, aire. Ezker Orma ukitu duenean erabat salduta geratu da Urreizti. Eta azte txampa harrapatu duten Arroxe. Bost eta bi atzetik ziren, orain 10 eta 5 aurretik. Eta zelan aldatzen ditzen gauzak hemen, Zeharo. Eta orain, sekulako luzatuak ematen ari da gorputzari. Mutrikuarra. Muy bien, niños. Vamos. Ezinean, azken boladan. Buscan otra vez. Venga, niño. Erki kendu hau ere. Arro. Erkiaga, Barrura. Osondo Gorka. Eta erori egintzaio. Ogitartekoa jausi egintzaio Erkiagari. Presak eragindako izan dela hankasartze hau, harrapatuta zeuzkan aurkariak. Oso aurrean harrapatua zuen, bera baino aurrerago zeukan. Eta ez du ondo gelditu, ies egin dio. Beno, aspaldiko partez, sakea Urreiztik eta Gorkak, tantoa Urreiztik eta Gorkak lortu dute. Orain aldea jaterik lortzen duten. Pilota zaila eraman du. Ibar Luzeak pumpagoran sartu eta moztu. Ondo, Erkiaga eta berak bukatu gainera. Ikaragarria eta hor eskua jaso du. Einaut Urreiztik berak ere erremate horren meritua eta edertasuna aitortuz. 15 egindako jada Erkiaga. Eta nire ustez momentuko tanturik onena, baina dudatxik izen ikare. Oso ondo moztua izan da sartu. Eta gainera, ikusgarri benetan. Eta orain Urreizti joan zaizkie. Une kritikoa. Bikote honentzat. Animo faltarik ez dute alere. Eso es, señor. Perfecto. Venga. Alan dabe guztetan daukete, bikote Lananjian jarrerie, beti aurrera, ausart, eta kontuten eukibidiek gazte-gazti egia. Bitxiseu, pa! Txino! Erkiaga. Zabalera. Babien tartera sekulako ziztuan. 16 egindako jada. Ispasterko aztia. Culpa mia! Erraz dierdu azken boladan. Oso erraz. Hasieratik ari da
asko jokatzen, baina orain guztiz nagusitzen ari dira. Eta Erkiagaren protagonismoa erabatekoa izaten ari da azken zati honetan. Atzera Txitxakaren bila ez du pasatu. Pilota sartu duen berriz ere Ibarluzeak. Urreisti, Ormabikoa, sarean. Asko arriskatuta. Ikusgarria. Ederra, Ederra tantu bai. Alan dabe, nahi otezan, einaut ni pixkat kantzeut ikustotela. Ez da harritzekoa. Amerikatik etorriak. Gorkari berari ere orain bigarren joko hau askoz laburragoa doa, pilotaka gutxiagorekin, eta Gorkak berak ere lehenbiziko jokoan ahalegin handia egin behar izan du. Erkiagak zubira jotako pilotak eramateko eta 6 kuadrora eta askotan joan behar izan du. Nik uste biak ere eta behar bada Einaut bera gehiago nahiko erasanda daudela. Eta normala da, zeuk esan duzuna, guztiz normala da, beste leku batetik datoz, beste sistema batetik, baina ikusten di, ez da, enbierriz ez dizenak atzak egiten dabez bigarren zetian, atzetik rematetan, eta aritzeko hori ondo daki. Lehen da biziko jokoan aukera ikaragarria izan dute, 14 eta 12 aurretik joan dira, baina bigarren honetan 5 eta 2 aurretik jarri eta gero gainetik pasatzen ari zaizkie Erkiaga nagusiki. Erki kendutako asake hau. Venga, baru. Aire! Venga, abajo! Azpitik atzera. Jaso. Einaut Urreisti. Moztu, luze xamar. Ondo Ibarluze. Gorka. Bien tartera. Ondo, bazertu zuen, baina. Errebotea. Ormabikoa eta sarean, zoragarria. Zer nolako erremate sorta. Sekulako ahalegina egiten Laranjak. Pilotaleku luzea da hau, Euskal Herriko luzeena, Doniban Eloizunekoarekin batera. Beste ahalegin bat eskatzen du eta datozen lekutik datoz, beste sistema batetik, beste jokun modu batetik. Gorkak ez du horra heltzerik izan. Jaun Andreok badugu albistea. Aurtengo neguko lehiaketaren finalean iazko edizioaren irabazleak Erkiaga eta Ibarluzea horri izango dira. 2 partida jokatu dituzte finalerdietan, biak 2 eta 1 irabazi eta horrek sailkapen matematikoa da maie. 3. partida bat izango dute, sentsazio honei jarraipena emateko eta elkar ulertzea oraindik ere gehiago pintzeko, eta baina askoz ere tentsio txikiagoarekin jokatuko dute, baitakite finalean hemen izango direla ziur, eta gainerakoan Urrutia Baske bikotea egoera larrian dela badakizue, eta gero datorren asteko hori ikusteko izango da Urreisti eta Gorka Ladutxen eta Mantziren aurka. Bai, lehen komentago guztan jokuen piloa dauela, eta Ladutxek eta Mantzik 3 puntu dukiez, honen bat abez, Laure Gaztiek gauza asko jokuen, eta nik uste partidarra izango dela. Tentsio handikoa izango da, eta jokoz ez dadila gaurkoa baino eskasagoa izan. Gauza hon asko ikusi ditugu, Urreistik 12 egin ditu,
tartean zirraragarriak ere asko. Erkiagak berriz 17 egin ditu. Ezinesteko erakustaldia. Aritzena eta aurreko partidetan oso gustura ere etzen geratu egindako lanarekin. Asarre xamartzekoen gainera bere buruaz, baina gaur Ibarluzea oso sendo bere lekuan beti, pilotarik ia bat ere ez du galdu. Eta atzean askotan nagusitu da. Eta aurreko kuadroetako tikitaka hori ikustekoa izan da. Eta ikusteko izango dana, Xabier, aritzen final erdixetako 3. partidu izango da. Gaur izixo goi tanto egin boitxu, ez du nahi pentsau, bota behintzat zen bat egin goitxun. Bai, teoria behintzat, ja, presiori gabe, asko errematatuko du, aukerarik txikienean joko du errematera, eta aurkariek berriz dena izango dute jokoan, Ladutxek eta Mantzik. Felix handia ere hortxe izan dute parean. Erkiaga Aitasemeak, Aritz eta Markel igogailuan. Bizestalari. Eta Ibarluzea ere hortxe da. Ea beraien arteko solasaldia entzuteko aukerari dugun. Hirugarrena bai da basen dira. Bai. Gaurtik esatut. Jabarru, naiz? Gaurtik esatut dut, dira basen dira. Bai. Aquí baina ez? Bai, baina ira basen. Ja, uste guzko erdi? Etorri baina. Brilleko baina. Hirugarren ere irabaztera. Bai, ez da. Horixe esan dio, Aritzen. Ba, ez badabe. Bigarrena amaitu berri dute, finalerako sailkapena ziurtatu berri, baina hirugarrena irabaztera etorriko direla esaten maisua atzelari gazteari. Ane! Zorionak lehenik eta behin, bikote, finalean zaudete Aritz. Bai, eskerrik asko. Jon, sinesten alduzu, finalean zaudete berrirere. Bai, hoiz esan helburu ez, gaur ebi eta utira zizkero, baina finalea alduko ginen, oza que, bueno, lortugu, eta, bueno, zintzistu, ondino ez, baina, bueno, ja, bigarren urte segixen finalen egoti, metz bat, ez? Aritz, sekulako tikitaka ikusi dugu batez ere lehenengo setean, bigarrenean, jaun eta jabe izan zarete, 17 tanto egin dituzu Aritz, erakustaldia eman duzu. Bueno, lehenago zeta maitxu denin besatzut, lehenago partiduke, bueno, aixi alde Mosku, lehenago zeta holan amaitzipe bigarren seterako, ez da, haue burue bebai bada, aukirola, orduan buru ondo eukitzi garrantzitzu izetan da. Jon, Aritzek lehen setaren amaieran esan digu, Jonekin zerbait findu behartzuela, pare bat kontu esan behartzizkizula, zer esan dizu? Bueno, gu pelota bizizan genu jolastu ez, gorkak rebesa salera botateko, eta Aritzek mineitzeko rebote horretan. Nik ustot, bigarren setin hori perfecte gule ez. Ondo ulertuak antxan, ondo lagatzase urtetako, eta gero berak tanto pilo bat indauzolan, osake, ondo urten da. Tanto pila bat, tanto ugari egin dituzue, zail jarri dizkiguzue gauztak, baina bat aukeratu dugu. 8 izan da Aritz eta 0 egin duzu. Ikus ezagun. Ez, Aritz uste dute oker nabilela, baina ikusteagun, bigarren setean izan baita. Bueno, bigarren setin esan dut, ez da, tantuek alde etorri diz, konfiantzi egaz, lehenago zeta irabazitxe, da gero bentaji behartu dugu. Hori bai, bueno, hori guadi bastante guztetea bat, ez da, kortai botaten dozunin botaten da bena erdik elditzu itxen da, orduan aprobetxago itxen da, batzutan hormabiku esuztien hartzeko aurkarixe. Konfiantza ere behartzen tantori egiteko une horretan. Bai, eta markagailu alde, eta lehenago zeta irabaztxe, dana bierrezen da. Bikote, oraindik ere beste partida bat gelditzen zaizue, partida hori gauzak fintzeko erabil dezakezue, baina presiori gabe joango zarete. Hala ere, entzun dizuegu igogailuan hori irabazi egin behar dela, ez da? Hemen Aritzek hori esan omen du Jon. Bai, hori izan dago ez, Aritzitzako guztetan partidua pegaltzi, eta bueno,
naiz eta ez jokatu ezer, hirugarren partida horretan bedana mota junbikoa, finalera sentsazio honekin heltzeko. Bikote, zorionak gozatu momentuaz, eta bi aste barru ikusiko dugu elkar. Eskerrik asko. Ia aste barru jokatuko dute Ladutxen eta Mantziren aurkakoa. Gaurkoa gutzi izkigun datuak hauexek. Urreiztik 2706 metro egin ditu. Egindako tantoak 12. Sorta ederra. Banan-banakoak ere bai tartean. Bipareta 3. Errebotean beste 3. Tejadas 2. Eta galdutakoak 8. Bigarren jokoaren azken zati hori beltsamarra izan da, beraientzat. Erkiakak 2430 metro. 17 egindako. Iparetaz 5. Hor ikusi du berri dugun hori zirraragarria. Errebotean egindakoak beste 5. Errestoan egindakoak beste 5. Galduak 6 pilota izan ditu. eta 2381 metro egin ditu Gorkak, 2106 ibar luzeak eta aurreko partidekin alderatuta, bigarren jokoa laburra izan da eta egindako metroak ere aurreko partidetan baino dezentez gutxiago. Abiadura motelean 147 Gorkak, 161 ibar luzeak, abiadura ertainean 37 Lapurtarrak 32, Bizkaitarrak abiadura bizian 116 Gorkak, 106 Jonek. Esprintak 16 Gorkak, 5 ibar luzeak, hor asko zahalegin handiago egin behar izan du Lapurtarrak. Esprintik azkarrenean ia 24 kilometroko abiadura, batak eta besteak, gertu zen, Jon ere, esprintik luzeenean 15 metro pasatxo, batak 18 terdi besteak. Egindakoak 2 Gorkak, 3 ibar luzeak, galdutakoak 2 oso pilota gutxi galdu dituzte. Lan ederra egin dute, 81 pilotaka da Gorkak, bere bikoteko 154, ibar luzeak 73 pilotaka da, bikotean 156 terdi berak. Eta Urreisti eta Gorka elkarrizketa setean. Hemen ditugu Xabier eta Osten ari omen dira, beraz labur eskatuko dizkigu kontuak. Gorka, ¿qué valoración haces del partido? Creo que hemos jugado muy bien el primer set. Estamos jugando bien, casi perfecto. Hemos quitado bien la pelota a Rich. Hemos metido muchas pelotas. Estamos adelante a 13-11 creo. Y después rebote que se fue para arriba, un poco de mala suerte, unos fallos y Aris gana la primer set. Creo que lo teníamos y después en el segundo set hemos empezado a fallar mucho. Aris ha tocado un poco más la pelota también y hemos perdido lógicamente. Einaut, esan berri du Gorkak lehen setak eta bigarrenak ez dute zerikusirik izan, zer gertatu da? Ez da git, lehenengo setian Gorka eta Bixok ondo jokatzen hasia, faio gitxi etxen, rematiak nik ondo, Aritzek rematu ondo pare bat kanpo eta itxuk gure gora etorri ga, ipinigea aurretik irabazten motibauta eta azkeneko momentuan Aritzen rebote bat eta nire akatz bat eta gaina etorri zau eta zeta irabazi du. Eta ero bigarren setian nik uste hasia irabazten bost dabi, baina nahi bintzat bajoi handi bat etorri zat. Eta gero hortik aurrera Aritz eta Jon hasia oso seguru jokatzen eta hortxe etorri dela gure akatza. Einaut, nekea izan liteke agian atzo etorri Daniatik ez duzu egokitzeko, atxeen hartzeko adina nahikoa denbora izan? Ez, nik uste hori ez dela eskuzia, ondo deskantzut etorri gara, bioian loinda etorri gara, gabaze deskantzo du, eta ez dela izan, lehenko zatian ikusi da ondo gozela, baina nik uste hori 14 da, 12 irabazten junta, 15 da 14 galtziak bajoi latzen mandigula, niri behintzat. Beste partido bat daukazue oraindik ere, datorren astean tenéis otro partido muy importante contra Ladutx y Mantzi, Gorka. Sí, creo que tenemos que ganar, si no estamos fuera. Y vamos a intentar jugar como el primer set, también tenemos muchas pelotas, jugar justo y a ver qué pasa. Vamos a dar todo lo que tenemos y ya. Bikote, animo altxaburua eta aurrera. Eskerrik asko. Animo Gorka. Gracias.
Datorren astelen arte, Einaut eta Gorka, eta zui berriz pilota zaleoi, ostiralerako itzordua, gogorarazi nahi dizuet. Endaian Daniel Ugarte pilotalekuan izango gara, Beltzenia kirolgunean, Salaberriak eta Gaskoek Senarren eta Ezkirotzen kontra jokatuko dute. Salaberriarentzat eta Gaskoerentzat bereziki oso garrantzitsua den partidan, eta gero Peña eta Albitxu batetik, Pello Etxeberria eta Marti Japestetik ikustekoa izanen da. Jokin eskerrik asko, Ane mila esker, ikuspen zulioi bereziki eskerrik asko. Pasa aste hon!